Hemen gaude Habilitasen, gaur auzolan erraldoian, seigarren kanpaina da hau ja, milioi bat euro eman dira ja euskalgintzara, baina oraindik lan asko dago egiteko. Ekintza txikiekin helburu handiak lortuko ditugu. Adibidez, auzolan handi honetan egiten diren kutxei jabea aurkitzen badiegu, helburu handi bat lortuko dugu, ez? Gauza txiki horrekin. Aurten eskaintza ere bai handitu egin da. Hiru kutxa daude bi beharrean, kutxa beltza betikoa 50 eurotan, kutxa berdea dena ekologikoa daukana 60 eurotan eta kutxa txuria 70 eurotan, pizka bat bereziagoa dena. Orduan badakizue, badago denontzako aukerak. Nik kaja berdea erosten dut, produktu ekologikoak kontsumitzea gustatzen zaidalako eta gainera 125a euskara laguntzeko dalako. Guk etxean beltza eta berde hartuko dugu, jabonetan kalitatezko produktuak izateko eta Nafarroako euskarari bultzada bat emateko. Nik saski txuria erosiko dut, familiarekin gabonetan gozatu eta aldi berean Euskal Herriko hegoaldean euskara bultzatu eta sustatzeko.